emakumeak etiketatzeko eta demonizatzeko mitologia ezberdina sortu izan da mendeetan zehar. Sorginaren irudia erdiaroaren bukaeran indartu eta bortizki edatu egin zen Europan, Eliza Kristauaren eskutik. Garai hartako sistema, Eliza Kristaua eta feudalismoa oinarri zituena, krisian zegoen. Aldaketa giroa nabarmentzen baitzen herri mugimenduaren artean. Horren aurrean, Eliza Kristauak sorginenganako beldurra edatu egin zuen herritarren artean. Hauen batasuna zapustuz eta deskonfiantza giroa ezarriz. Honela sortu zen hain ezaguna den Inkisizio Santua. Sorginak izatea leporatuta milaka pertsona akusatu, torturatu eta erail zituena. Inkisizio prozesua eraginkorra izan zedin, gidaliburu bat ere sortu zuten Eliza barrutiko zeinbait kidek. Maleus Maleficarum. Dokumentu honek sorginak nola identifikatu eta zigortu azaltzen zuen. Eta oso erabilia izan zen prozesu guztian zehar Europako inkisidorean hitzen artean. Sorginkeriaz akusatutako pertsonen 85-90 artean emakumeak izan ziren, maila sozial batzukoak gehienak. Horretaz gain, gehiengo handi bat alargunak, ezkongabeak edo neskazarrak izan ziren. Maleus Maleficarum dokumentuak hain zuzen zera zioen. Emakume batek bakarrik pentsatzen duenean, pentsamendu gaiztoak besterik ez ditu. Hortik, gaur egun oraindik ere dugun sorginaren irudi bakarti eta berekoia. Inkisidoreak hiru arrazoiketa nagusiez baliatzen ziren emakumeak sorginkeriaz akusatzeko. Lehenengoz, sorginek burututako gizonen aurkako ustezko krimen sexualak ditugu. Beste hitz batzuekin esanda, emakumeak gizaki sexualak izate hutsagatik gizonezkoi lizunkeriak kutsatzea. Maleus Maleficarum idazkiak honela dio: sorginkeria oro lizunkeriatik dator, zeinena emakumeengan aseezina den. Gaur egun ere, bortxaketa kasu askotan, emakumearen provokazioan erasoaren justifikazioa bilatu egiten da. Janskera esaterako aitzakia moduan erabiltzen delarik maiz. Bigarren arrazoi nagusia, akelarreetan parte hartzea izan zen. Akelarreetan,
maila sozial baxuko emakumeak bildu egiten ziren. Festa paganoak ospatzeko, edota egunerokotasuneko zein garaiko arazoen inguruan eztabaidatzeko. Eta horiei modu kolektiboan aurre egiteko. Hau etzen Eliza Kristauaren ez sistema feudalaren gustuko. Hura, herri mugimenduaren iraultza garaia zela kontuan izani. Osasunaren gaineko botere magikoak izatea ere delitutzat jo izan zuten garaiko inkisidoreek. Jakintzak dakarren boterea gizonentzat bakarrik erreserbatzea oberena zela erabaki zuten garai hartan. Izan ere, emakume asko eta asko jakintza mediku eta ginekologikoak izatea leporatutak kondenatuak izan ziren. Emaginak izan ziren inkisizioaren bortizkeria gehien pairatu zuten emakumeak. Batipat, antisorgailu teknika ezberdinak edatzeagatik eta abortuak praktikatzeagatik. Gaur egun ere, dakigun moduan, azken hauek demonizatuak dauden praktikak izaten jarraitzen dute. Thank you.
sorginkeriaz akusaturiko emakume guzti horiek zerbait zeukaten amankomunean. Feminitate idealaren kontzeptuarekin bat ez egitea. Euren sexualitatea bizitzeagatik, zoriontzu bizitzeko gizonen beharrik ez izateagatik, eta baita emakume autonomo, independiente, boteretsu, jakintsu edota errebeldeak izateagatik ere, izan ziren kondenatuak eta zigortuak. Emakume hoi, sozialki dagokigun feminitate rolaren gandik aldentzeagatik, alegia. Jendarte patriarkalaren barne bizigaren ez gero, sorginaren mitoa erdi arotik gaur arte izan da erabilia emakumeok geure generoari dagokionez bide okerretik joanez gaitezen. Egun, baiestapen honen anitz demostrazio aurki ditzakegu Ales de la Iglesiaren filmetan esaterako, edota aurrentzako ipuin, abesti eta jolasetan, Edurne Zuriren edo Loti Ederraren historioetan adibidez. Sorgin guzti horiek bakarti, beldurgarri, berekoi eta itxusi ageri dira. Horren eskutuko oinarrian izaera independiente, autonomo, boteretsu eta norbere desioak besteen desioen gainetik jartzen dituen emakumearen izaera eskutatzen delarik. Feministok gure mito propioa ere badugula esan genezake. Maiz, ezaugarri pertsonal konkretu batzuk atxikitzen zaizkigularik.
Emakume itxusiak, iletsuak, lesbianak, histerikoak, umore txarrekoak, marimutilak, edo eta feminaziak omen gara. Geure ideien pisua desagertu egiten delarik kalifikatibo artean. Belaunaldiz belaunaldi helarazten den mezua argia da. Emakumearen aurkako diskurtsoa, jazarpena, mespretsua, jarrera misoginoa. Sistema heteropatriarkal kapitalistak bizirauteko beharrezkoak dituen baloreak alegia. Baina guk erratzak prest ditugu bazter guztiak astintzeko. Sorginak ginen eta izango gara! Thank you.
Espera.